Kaixo lagunak, hemen gaude berriro eta 2022-2023 kurso berriari aurre egiteko. Egun hauetan jasoko zenuten protokoloa eta pixka bat ze berrikuntza zen nobedade dauden kurso berri honetako dokumentua zuen emailetan. Hemen aurreratzen dizuet horietako elementu batzuk. Bat, helburu nagusia kurso honetan da normalidadera bueltatzea. Horrek zer esan nahi du, borbuila sistema ja aportu egin dela. Euskal Jaurlaritzak ere erabaki du COVID protokoloak bertan bere uztea eskolatan eta beraz eskola antolatuko dugu kakotxa urtean normalidade barruan. Horrek zer esan nahi du, ordutegia talde guztientzat bederatzietatik lautauditara izango dela, ohikoa denez, ajuste txiki batzuk egongo dira atxeatzen eta horrela, baina horiek normalidade barruan kokatu behar dira, eta goizeko egunetan ordutegi ere, joanak ursoan bezala, bederatzetatik ordu batetara izango da, eta ordu batetan jendea joan ahalko da bere etxera bazkaltzera. Nahi dutena. Gero beste aldaketa batzuk, lehen hezkuntzan. Lehen hezkuntzan pedagogikoki berrantolatu egin da etapa hori. Zer esan nahi du? Etapa hori orain antolatuta dago 3 zikloetan. LH1-2 izango da lehenengo zikloa, LH3-4 bigarrena eta LH5-6 hirugarren zikloa. Orduan, bileratan eta beste momentu batzutan detaile gehiago eta informazio gehiago emango zaizue horretan, baina jakin ezazue zikloen berrantolaketa bat dagoela. Era berean, goizeko egunetan jantokian badakizue aldaketa bat egon dela, joan den batzar nagusian erabaki izan goizeko egunetako menua etzala aparte ordainduko, baizik kuota barruan integratuko zala. Eta hori horrela izanik, gaurtik, kurso hasieratik, goizeko egunetan, bazkaltzen geratzen direnak, hori kuota barruan integratuta dagoenez, ez dute aparte ezer ordaindu beharko. Hori da aldaketa nagusia jantokian eta hori martxan jartzen da. Era berean horrekin batera, txangoak edo irteerak edo eskursioak dauden egunetan, familiak jantoki zerbitzua dutenak jasoko dute ikaslea poltsa bat bere bazkariarekin. Eta hori ere kuota barruan saltuta geratzen da. Beste nobedade bat, autobusekin. Autobusekin nobedade batzuk egongo dira, nolabait beste parada pare bat berri integratu dira, zeren famili berriak daudenez, eskaerak egin dituzte eta aldaketatxo batzuk integratuko dira. Horiek dena den informazioa pasatuko zaizuen mailez ze geltoki dauden eta ze ordutegi edukiko duten geltoki horietan. Dago beste aldaketa bat importantea autobusen ordutegian goizeko egunetan bakarrik. Horrek zer esan nahi du? Nolabait goizeko egunetan autobusa lehen goizeko 9:00 iristen zen eta ateratzen zen ordu batetan. Orain ez, orain aterako da arratsaldeko 3:00. Zergatik eman da aldaketa hau, gehien bat nola jantokiko aldaketarekin suposatzen da ikasle gehiago geratuko direla jantokian bazkaltzen, hor eginda nolabait autobusa hobitzua eta jantokia daukatenei aukera ematen zaie bazkalduta gero autobusa hartu ahal izatea. Horregatik eginda aldaketa hori. Autobuseko ordutegietan ere ajustak egingo dira normalidadera. Badakizue lehen 10 minutu aurreatu genuela autobuseko ordutegiak, gero borbuilan eskemarekin irteerak eskaldunatzeko pixka bat. Hori bertan bera geratzen da eta bueltatuko gara ordutegi normalera sentidu horretan. Gero beste aldaketatxo bat dago ordenadorekin baita ere, nolabait kurso honetatik aurrera, familiak ez dute ordenadorerik erosi behar izango ikastolan. Noski baietz, LH5-6 eta DBH-ko familia guztiak ordenadore erosita daukate, eta horiek
noski, bai jarraituko dute bere ordenadorerekin. Baina familiak ja hemendik aurrea LH4-en aurten daudena, datorren kursoan ez dute erosi behar izan. Horren truke, erabaki da nolabat alokairu bat jartzea. Alokairu bat 8 eurokoa hilean, familia guztiei tokatuko zaiena. Horrekin, finantziatzen da nolabait alde batetik ordenadoren koste aparte bat, zeren gobernua laguntzen digu parte nagusian ordenadorea erosteko, ehuneko 80-90, eta baita ere gero ordenadorek eta digitalizazioek exigitzen duen azpiegitura. Serbidoreak, wifi sarea, baita ere ordenadoren garantia 5 urtekoa, baita ere reposizioak, baita ere Googleeko lizentziak eta bar. Orduan ehuneko ez barkatu 8 euro hileron kobratuko da kuota hori, eta horrek kobrituko du gastu guzti horiek hemendik aurrea guztientzat. Noski ordenadora erosita daukenak ez dute ordaindu behar izango kuota hori hemendik aurrea. Bestela, lehen esan dizuet dana, nolabait aurten espero dugu kursua normala izatea, pandemi arazoik ez izatea, eta gure hezkuntza proiektua eta gure kalidade maila hobetzen joatea. Hala izango dira. Agur!